Orena haituz etxeraldu nintzen ondarrean. Deblauki eta nitaz satisfoz, oskaiutik gazna atera nuen. Puska fina behatz artean bihikatuz, egongelara harraposki joan eta iardesgailuan mezu bat neukalako jabetu nintzen. Osaba joanez zendu da, zura iduru gaude bihar plantxunean. Aizpa zen, elema mitxu susturik, gazna eskuan, lehotik so geratu nintzen, karrikaz araindiko erietxeko teiatuei zuzenki begira. Buruaz, zaindari lana zegien erizaina agurtu nuen, bere txanda zenean aldi oroz egiten genuen legez. Alatan, plantxungo nagusi zaharrak azken atxa eman zuen. Ni aur gauaz bezala, garaitu ezin itxura zeukan gizon puskak mundu hau utzi behar zuen, adioen banatzeko astirik gabe, tipuz tapasean, panpalara lurrean edaio, ebasle baten moldean jin erioarekin, baina zertan dabiz polizia, juntatzeko azkenean. Ispiritua iez joan zitzaidan eta Joanesen bizia 5 perpausetan laburtu nuen, herrian eginen zuten bezala. Plantxungo Joanesek, iragan astelen arratsaldean, gutxien ustezenean, bat ere potreri gabe utzi gaitu. 7 urtez eritasun latza pairatu ondoan, dakizkigun sufrakioren erdian, umore honez eta kuraiaz beterik. Paralisiatua egonagatik irri egitea maite ukanki, auzoen alegatzerako aitzakiarik ez zuen galtzen. Gizon atsegina zen, 13 aurren aita, biga bakarrik bere emazte maixan zenarekin ukanak ordea. Denak bateiatuak biztan dena, hartzain neka ezina, gerlari oia, asunen eta naharren kontra. Herriko mus txapelketaren antolatzailea osagarrien zegoeno. Ondar urte itxak semearen eta honen familiaren amodio setiaturik eraman zituen.